Akilaz esnatu daigun barri xobi zendari. Urtie baltza izen dugu bai, gure arteko asko eruitxuz, koplatu daigun herri guztixe, gure bitxotzak alaitxuz. Mariri permisu eskatute, koplatan hasi beharko, zapai pintxazu eiako eta ezin heldu ordurako. Baserria ibarreta, berotu barik etorri geinkez, baina ez datoz erreta. Naiz nik ez ikusi garbi, ta saludoa egin nahi dotzet Jose Luis eta Paulari.